Lehenengo eta behin eskerrik asko Euskaltzaindiari eta Euskaltzaindiko arduradunei ingurune digitala, hizkuntzen estandarizazioa eta euskara izenburupean antolatu duzuen jardunaldira gonbidatzeagatik. 20. mendearen atxarrean bizitzea suertatu zaigun gizon emakumeak digitala den munduan bizi gara. Eta gero eta gehiago izaki digitalak gera eta izango gara. Auskalo non amaituko den gure digitalizazio hori. Tresna, baliapide eta eduki digitalak trumilka sartu zaizkigu gure biziguneetara. Eta ezinezkoa da haiei bizkarre manda bizitzea. Lanean zein aisialdian, baita era guztietako komunikazio jardueretan ere, tresna digitalak ekidin ezin ditugun bitarteko bihurtu dira. Maneiatzen ditugun edukiak, gero eta gehiago, ez dira materialak edo materiazkoak virtualak baino. Eta egia esan da, errealitate berri honi itzuri egiteko modurik ez dago. Bere sareetan harrapatu eta atrapatu gaitu, berez etorri balitz bezala. Eta aukera bakarra uzten digu. Bere aukera guztiak ongi aztertzea eta atera diezaiokegun abantailarik handiena ateratzea. Euskaltzaindiak berehala ikusi zuen aukera eta behar hori. Eta gure hizkuntza akademiaren jarraitzaile fin garenok, izan toponimia, izan orotariko hiztegia edo izan hiztegi batua, erabaki horren abantailei berehala atera diegu etekina, mesedea eta onura. Euskararekin eta teknologiarekin zerikusia duten behar izan eta premiak erronka berri bihurtzen dira guretzat, batez ere herri erakundeetako arduradun eta ordezkariontzat. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailean ardura horietaz jabetuta gaude eta agintaldi honetan eskuartean dugun proiektuetako bat da, hain zuzen, hizkuntza teknologiak sustatzeko plangintza estrategikoa garatzea. Lanean hasita gaude eta datozen hilabeteetan proiektu jakin eta zehatz bat izango dugu gai honi modu egokian heltzeko. Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntza teknologietako zentroko kideekin ari gara plangintza hori lantzen. Eta lehen emaitza bezala, laster batean egoeraren diagnostiko bat izango dugu. Eta hainbat eragilerekin egindako kontrasteen ondorioak etorriko dira. Hurrengo pausuak nondik eta nola abiarazi jakiteko. Azterketaren emaitzak ezagutu aurretik badakigu behar izan ugari eta handiak ikusiko ditugula. Hala ere, hizkuntza teknologiak sustatzeko plan bat edukitzeak, lanildoak zehazteak, eta egin beharreko aleginak urrenkeran jartzeak aukera emango digu pausuz pausu gaiari ekiteko. Baditugu zenbait eredu gauzak nola egin beharko genituzkeen jakiteko. Asko aipatu daitezke. Hoietako bat nire ustez Euskal Wikipediarena da. Eta garrantzi berezia ematen diot. Alde batetik lortu dituen emaitzengatik eta bestetik lan egiteko modu bat mamitzen eta erakusten digulako. Euskal Wikipediak 2018an 30 milioi bisita izan zituen. Aurreko urtean baino 5 milioi gehiago. Aurten, itxura guztien arabera, igazko marka gaindituko da. Egun askotan, 100.000 bisitari baino gehiago baititu Wikipediak, euskaraz. Une honetan, 326.000 artikulu ditu euskarazko Wikipediak. Artikulu kopuruari dagokionez munduko hizkuntzen artean 29. postuan dago. Errumaniera dauka aurretik eta Turkiera atzetik. Orain dela urte batzuk 32. postuan zegoen euskara. Dagoen tokitik aurrera egitea zaila izango da seguruenik Turkierak indarra eta masa handia dituelako. Edonola ere, azken urteotan egin den bezala, datozenetan ere batez ere kalitateari begiratuko diogu eta horra leginduko gara emaitza hori bermatzen. Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Wikilarien kultura elkarteak 2017an sinatu zuten hitzarmena dago ekimen honen bihotzean. Honi esker, 2500 ikasle inguruk
gehienak Euskal Herriko unibertsitatekoak izan dira, baina Arrasate edo Mondragon, Deustu eta Nafarroako unibertsitate publikako irakasleak ere eta ikasleak ere bertan izan dira lanean, eta guztira 800 bat artikulu berri sortu dituzte. Eta beste 1200 bat artikulu hobetu 2 ikasturtetan. Sortu diren artikulu asko eta asko hezkuntza kurrikulumari lotuta daude. Eusko Jaurlaritzaren eta Euskal Wikilarien kultura elkartearen arteko lankidetzaren emaitzak hasieran adostu zena baino arantzago joan dira. Artikuluen kalitatea bermatzeko beharra ikusi zen. Nola egin horrelako kopuru handia duen euskarri batean? Adimen artifizialaren tresnak erabili dira artikuluen kalitatea neurtu eta bermatzeko. Wikimedia Fundazioak duen ORES izeneko sistema erabiliz, testuen egiturazko kalitatea neurtzeko. Eta proiektu honetan berebiziko garrantzia izan du hizkuntza eredu estandar bat edukitzeak. Nola osatuko genukeen honen moduko testu korpus nagusi bat, hain denbora laburrean eta horren beste lankideren artean, hizkuntza eredu bateratu bat izan ez bagenu, nekez. Horregatik esan dut, Euskal Wikipediak eredu bat eskaintzen digula. Eta aipatu ditut bisitariak, aipatu ditut artikuluak, lan egiteko moduak eta hizkuntzaren garrantzia. Eredu bat eskaintzen digula hizkuntza teknologiak sustatzeko lanean eman behar ditugun hurrengo pausuak emateko. Zieran nioen ez dakigula, auskalo, nora eramango gaituen mundu digital honek. Agian laster batean etxera iritsi eta behar ditugun gauzak tresna bati eskatuko dizkiogu, hitzez. Bai argia edo berogailua pizteko, bai erosketak egiteko, edo bai musika zein filme bat ikusteko. Gailu horri hitz egitea nahikoa izango da, gure nahi adierazteko. Ulertuko ote du euskara gailu horrek? Gai izango ote gara telebistara edo tabletetara iristen zaizkigun ikusentzunezko edukiak bat-batean gure hizkuntzara azpidatzita ikusteko, ekartzeko eta konsumitzeko? Auskalo, horiek dira besteak beste ditugun erronkak, eta espero dut gaur bezalako jardunaldiek laguntzea egin behar dugun araketa bide horretan. Eskerrik asko.